Kaixo, egun olagunak zemoguz. Ikusentzunezko produktuen kontsumoa gero eta handiagoa da, eta testu inguru honetan euskararen presentzia handitzea ezinbestekoa da, hizkuntzaren erabilera gure gizartean areagotu nahi badugu. Baina gogoan izan behar dugu, ikusentzunezko kontsumo ohitura berrietara egokitutako edukiak sortzen espadira, ba, gure kultura eta haren transmisioa gelditu, edo behintzat geldotzeko arriskua dagoela. Hausnarketa hau berau egin zuen Gipuzkoako Foru Aldundiak etorkizuna eraikiz lan dinamika abiatu zuenean. Eta zer da etorkizuna eraikiz? Ba, etorkizuneko politikak eta azpiegitura estrategikoak orainean garatzeko ekimena da. Esperimentaziotik, agente ezberdinen arteko lankidetzatik eta jakintza partekatutik abiatutako ekimena hain zuzen ere. Eta orain Markel Olano diputatu nagusiari puntu honetan sakontzeko eskatuko diogu, ongi etorri holtza honetara, Olano jauna. Kaixo. Egunon bai. Euskarazko ikusentzunezkoetan espezializatutako sormen laborategi hori abian jartzea estrategikoa zela erabaki zenuten. Hain zuzen ere, esperimentazio eta nola esan elkarlan eredu horretan sortutako laborategia. Ba, alaxe da. Egunon guztioi, sailburu, alkatea eta atorizaten gainontzeko guztiei. Gure partetik behintzat, etorkizunarekiz martxan jarri genuenean, helburua nagusia zen justu Gipuzkoak, gure lurraldeak, etorkizunari begira zeuzkan erronka nagusiei erantzuteko tresnak edukitzea. Eta garai batean, horrelako erronkak etorkizuna plantatzeko momentuan egiten zen enfokea prospekzio ikuspegitik, ez azterketaren ikuspegitik. Eta edukitzen genituen txosten batzuk mardulak, ba, jakinaz, nundik nola joango ginean, gerotzen betetzen, eta kajoian noten ziren neurri handi batean, baina hori zen gure enfokea eta aurreko legealdi batzutan hortik jo genuen. Orain gontan aldiz esan genuen, etorkizunari buruz jarduteko eta lurralde bezala dauzkagun erronka nagusia erantzuteko jar dezagun martxan esperimentazio aktibo bat. Eta beraz, hausnarketa izan deieke garrantzitsua, baina hausnarketa horrek gero izan behar du esperimentazio bat eta jarri behar ditugun martxan langintza, ez, konkretu batzuk, zehatz batzuk, justu etorkizunak markatzen dizkigun bide berri horiei behar dan bezala erantzuteko. Hori izan enfokea. Hortik, ja pasako naiz esatea zeintzan gure irakurketa batipat euskararen etorkizunaren ikuspegitik. Guk uste genuen, eta uste dugu, eta euskalgintzarekin daukagun harremanean, ba, iritsi ginen ondorioa zan euskara une honetan bidegurutze batean dagoela, bidegurutze horrek markatzen du batipat bi ibilbide posibleen gune bat, alde batetik markatzen du ba, gainbera baten gunea, erabilera, euskararen erabilera gerozta gutxiago izatea eta euskara pixkanaka ahultzen joatea, batipat jendeak euskaldunok erabakitzen dugulako gutxiago erabiltzea, eta bigarrena izango litzateke, etorkizunari begira, euskara geroz eta indartsuago izateko eta geroz eta erabiliagoa izateko estenari bat. Gu bigarren hori markatzeko uste genuen ezinbestekoa zela kultur kontsumoetan ikusentzunezkoen arlo horretan urrats bat egitea. Eta horregatik martxan jarri genuen, ba orain gaur bertan aurkeztuko dugun laborategi hau, ikusentzunezkoen sorkuntza, ez, bultzatzeko laborategi hau. Eta testu inguru hori markatzen dut, hain zuzen ere, hori delako Foru Aldundiak egin duen ibilbidea eta gure hausarketa. Baina, Tabakaleran gaude, eta Tabakaleran Foru Aldundiak bere ekarpena egitearekin batera, beste erakunde batzuk ere badaude, eta beste ikuspegi batzu badaude. Eta biztan da, Jaurlaritza dagoela, eta baita udaletxea, ez? Eta hiru erakundeok, azkeneko hilabetetan eduki dugu elkarlan bat eta hausnarketa partekatu bat, eta definitzen joan gera Tabakaleraren etorkizunaren enfokea baita ere. Eta horregatik gaur bertan ere, ba, hiru erakundeok emango dugu ikuspegi bateratu horren berri. Hanka diferenteak edukiko ditu proiektuak, erakunde bakoitzak bere ardura izango du hanka horietako bakoitzean, baina nik azpimarratu nahi nukeena da gaurkoan aurkeztu nahi dugula baita ere erakundeon arteko elkarlan baten fruitua. Ez goatzela bakoitza bere kasa, baizik elkarren artean egindako osnarketa baten fruitu dela gaurkoa. Eta niretzako oso pozgarria da, hain zuzen ere etorkizunarekin zen
elkarlana eta kooperazioa delako giltza nagusia. Guk uste dugu, Gipuzkoa lurralde txikia izanik, ezinbestekoa dugula kooperazioa, elkarlana bultzatzea, auzolana martxan jartzea, dauzkagun erronka nagusiak aurrera ateratzeko. Beraz, erronka horiek eta horien inguruko estrategia elkarrekin definitu, izan daiteke euskararen arloan, kulturaren arloan, industriaren arloan, gizarte politiken inguruan, guzti horietan sektorearekin elkarlana bultzatu, hausnarketa partekatu, eta gero ekintza konkretuak esperimentazio aktiboaren bitartez bultzatu. Eta hori, erakundeen arteko elkarlanaren ikuspegitik, eta oinarrituz, neurri handi batean, eta nik horrekin bukatuko nuke sarrera, oinarrituz guk dauzkagun ahalmenetan eta guk daukagun talentuan. Atzo bertan, jaso genuen berri zoragarria, handiak 13 nominazio izango dituela Goia sarietan, eta hortik, manere partetik, bai Moriarty Irusoin, eta hor parte hartu duzuen guztioi zorionak, ba, lortu duzuenagatik, oraingoz eta hemendik aurrera lortzekoak ere bai, baina ezen kasutan hor dagoena da, oinarrian dagoena da talentua. Ta talentu hori oinarri hartuta egin behar ditugun beharreko apustu guztiak. Ez dugu inungo bokaziorik zerotik abiatzeko, baizik gu dauzkagun helduleku eta indargune horietan oinarritu, ambiziosoagoak izateko eta elkarlana bultatzeko. Nik garbi daukat Gipuzkoan talentua dagoela izugarri. Eta gizartetik datorkigula izugarrizko indarra eta gizarte eragileen partetik datorrela izugarrizko ekimena. Segurunez, une honetan daukagun erronka nagusia da guztion arteko kooperazio elkarlan hori bultzatzea. Eta horrekin, ambiziosoagoak izatea. Eta hori da, nik uste dut, erakunde publiko daukagun ardura importantenetako bat. Gurea ez da planifikazio bat egitea, gurea da elkarlana bultzatzea, proiektuak indar handiagoa izan dezaten. Eta besterik gabe, astera goaz ekitaldia. Eskerrik asko. Eskerrik asko baita zuri ere. Elkarlana ez dakite zenbatetan aipatu duzu, eta elkarlan asko egonda euskarazko ikusentzunezkoen sormen laborategiaren diseinuan, oraintxe bertan kontatuko digute edo aurkeztuko digute, ba, ze lan izan den orain dela urtebete hasi zuten diseinu hori, eta oraintxe kontatuko digute, ba, prozesu osoa zer nolakoa izan den. Ongi etorria eman diezaiegun prozesu hau gidatu dutenei, Amaia Pabón, Mondragon Unibertsitateko ikerlaria, eta Iban Arantzabal, Goiena taldeko zuzendari nagusiari, ongi etorria. Kaixo. Iturri zaharretik edaten dut. Ur berria edaten. Beti berri den ura. Betiko iturri zaharretik. Egun on denoi. Euskarazko ikusentzunezkoen laborategiak langai nagusi moduan izango ditu ikusentzunezkoak. Eta sormena sustatzera bideratuta egongo da. Beraz, ezinbestean, laborategi honek izango du sektorearen behar zuzen-zuzena. Mondragon Unibertsitateak eta Goienak elkarlanean garatutako proiektua da hau, eta saiatu gara galdera honi erantzuten. Nola bihurtu ikusentzunezko sektorea berritzaileago eta sortzaileago? Beti ere kontuan hartuta, ba, ikusentzunezko kontsumoan igoera eragitea dela asmoa. Sektorarekin elkarlanean egindako proiektua da hau, 80 pertsona baino gehiago elkarrizketatu ditugu azken urtean zehar, eta beraz esan dezakegu, ba, zuek gurekin partekatutakoaren ustuketan oinarritzen dela gaur aurkeztera gatozen proiektu hau. Egon gara gidoigile, bestelako sortzaile, produktore, zuzendari, soinu teknikari, arlo publikoko arduradun, elkargo eta EITB-ko hainbat lagunekin ere bai. Beraz, gaur aurkezten dizuegun hau da lan horren guztiaren emaitza. Ez da berria laborategi bat sortzea, argi dugu ez dugula gurpila asmatu honekin. Horrekin eta horregatik oinarritu dugu prozesua ba honetan. Bat, sektoreari pultsua hartu nahi izan diogu eta
abia puntua izan da lehen aipatutako elkarrizketa horiek guztiak egitea. Bi, prozesu guztian zehar kontraste talde bat egonda, beraiekin prozesu guztia partekatu dugu, eta beraiek zelabait izan dira gidariak prozesua hobetzeko. Hiru, esperimentatu egin dugu, diagnostiko horretatik abiatuta martxan jarri genituen ikusentzunezko sormena sustatzeko hainbat interbentzio. Lau, Euskal Herriko Unibertsitateak egin du ikerketa sakona, 12 eta 16 urte bitarteko gaztetxoei galdetuta beraien ikusentzunezkoen kontsumo ohiturak. 2500 inkesta baino gehiago jaso ditugu. Bost, laborategiaren zirriborroa kontrastatu dugu jardunaldietan. Nazioarteko joerak ezagutzeaz gain, lagundu digute jardunaldiek gure proiektua bideratzera. Eta sei, guzti hori berriro kontrastatu dugu elkarrizketetan, eta hori da gaur Iban Arantzabalek aurkeztuko digun laborategiaren emaitza. Eskerrik asko. Zelan motibatu sektorea? Kaldera bera da txarra seguruenik, ze sektorea motibatu, motivazioa eta implikazioa ezer badira, akto voluntarioa baitira. Testu ingurua dakar konprometitzea. Konprometitzea zure enpresarekin, zure proiektuarekin, eta testu ingurua ona bada, lanketa ona bada, horrek ekartzen du motibatutak produktuak hobeto ateratzea. Laborategiak esan nahi du zelanbait kaskoa jartzea eta dantza egitea, libre dantza egitea, eguneroko zaratatik aldendu eta aldendu ostean zure erara, pozik, gogotsu, humorez, dantza egitea eta libre egitea. Seguruerik hori da egin dezakegun onena, diferente dantzatu, diferente sortu. Gura duguna da zelanbait marka bat osatu. Marka hori da bideo deitu dioguna, gure ikusentzunezkoen marka, eta marka horrekin laborategitik pasatzen diren produktuetan nahi genukena da hobeto edo garatuziago bintzat ateratzea produktuak. Ze ideiak badaude, lehen Gipuzkoan esan dut, atrebitzen naiz nazio maian ere ideiak mordoska daudela, eta balio beharko luke laborategi honek, laborategitik pasatzen den produktu hori markatu ateratzeko arrakastarako gako batzukin batera. Pentsatzen dut, erakusleio bihurtu dezakegula laborategia bera, proiektuak bertan landuz, eta landutako proiektu horiek internet bitartez nazioartekotuz ere bai. Honetarako, erabili dugun metodologia design thinking da. Design thinkingek eragin digu gauza batzuk buelta eta buelta ematea, eta zuetako batzuk ikusi zaituzte txarreran, bidean utzi ditugu hainbat proiektu, eta txostenean horiek aipatu baino ez ditugu egiten, baina lan handia izan da txostenera heldu ezten hori ere, eta esaterako, azpitituluen gainean egon ginen ara atzera eta aurrera, ia ametsakoekin batera proiektu balantzen atera estena, esan dezakegu standby utzi dugunda. Beste bat Ibaia eta Gidoilari elkartearekin egin genuen pitching saio batzuk antolatzea, ikusten genuen produktuak egiten hobea ginela horiek saltzen baino, eta horretan lagundu nahi genuen. Bestetik, lur eta amets proiektuarekin aziberriak eta veteranoak nahi genituen uztartu, eskarmentua duen jendeak esaten zigun, orduan joan berazategi berak esaten zigun, komen izela eskarmentua duen jentea, jente freskoa garekin lotzea, tamales etxingo dugu berarekin egin, maia proiektu hori standby geratzen da baita ere, bainat behitiarekin ere, animazio tekniken erabilera egiten saiatu ginen, berba egin genuen desente, honen inguruan, eta aurrerago lantzeko geratu da, eta baita ere bideojokoen gaia. Bideojokoak izango da beste adar bat garrantzi handia hartuko duena ikusentzunezkoetan, eta game erantziarekin batera, pentsatzen dut, laborategia beharko lukera hildo hori landu ere. Beste batzu maila teorikoagoan geratu dira. Tartean, gazteen gana nola heldu, eta gazteek sorkuntzan nola sartu. Gazteak sartu beharra daukagu ere borobil honetan, ez da? Zirkulu honetan. Eta baita ere, geratu da teoria mailan, negozio aukera berriak aisialdiaz gaindi lantzea.
Bi horiek txostenean jaso ditugu eta teoria mailan geratu dira, eta batzuk atzean ere geratu dira. Baina atera ere atera ditugu batzuk. Eta atera ditugunen artean, esaterako dago websailena. Websailen lehiaketa bat. Ez da berria esan dagigun, laukan grabatzea eta berria esan daiteke. Kasu honetan egin duguna da, zegoen esperientzia bat identifikatu, eta esperientzia hori nolabait eredu batera heltzeko bidean jarri. Horretarako, laborategi bat balego ere alako ekimerak egin beharko lituzke, badago jende bat honetara dedikatzen zena, kasu honetan, 2017an ja lantzatuta dago websailen lehiaketa hau, hainbat jente apuntatu da websailea egiteko, eta bukaeran, 2018 erdi inguruan izango duguna da, euskarazko websail baten 8-10 kapitulo eginda. Esperimentuak honekin esan nahi dut, erreala direla. Ez dela idatzita geratzen den zerbait, eta nahi izan dugu esperimentazio horretan jardun, asfaltoa zapaldu benetan, eta atera aurrera esperimentu hauek. Beste bat izan da, zuetako asko egon zinen jardunaldien topaketak. Orona ideon egin genituenak, hamengo batzuk eta beste 100 parte hartu duzu hor, eta hori izan da guretzako batetik arrakasta zituen produktuak edo proiektuak ekartzea, eta azaltzea sektoreari, nundi joan daitezken bide berri batzuk adierazteko, eta baita ere arrakastaren gakoak definitu. Garazi Goiarekin izan genuen hizketaldi luze batean, berak eman zizkigun arrakastarako gako batzuk. Arrakastarako gako horiek guztiak txostenean ere implementatu ditugu eta laborategiarekin lotu. Arrakasta aipatuta, ja arrakastatu zen berez, goazen telesaila, gu heldu ginenean, Grezian egon ginen jardunaldi batzuetan, eta handik heldu hainbat ideia freskorekin eta burua zutan, eta joan ginen etebera, esan genien. Zu, goazen honekin zerbait egin behar dugu, eta gure buruetan zegoen transmedia proiektu bat egitea. Egia da, harrapatu genituela ja, telesaila grabatzen orduentxe, eta ez da izan erreza, egia esan EITB-ek malgutasun handia erakutsi du, eta jakin izan du gure burutazioi ere aurre egiten, eta atera genuen esaterako aplikazio bat, euskara hutsean dagoena, eta aplikazio horretan transmedia puntu batzu jorratzen hasi gara. Segurenik oinarri bat da, gerora laborategia ere sortuko baliz, transmedia horretan barrurago, sakonago joateko eta garatzeko. Segurenik gazteak horretan jarriko ditugula. Eta beste bat, Jarrionek kasu honetan azeleratu zen behar bat eta identifikatu genuen egiteko modu bat, eta sektoretik bertatik heldu zitzaigun proposamena. Eta proposamenean gutxi gora bera bizkorra saltzeko da, denok darabilgu eskuko telefonoa, eta eskuko telefonoan gero eta ikusentzunezko gehiago ikusten dira. Ez bakarrik Euskal Herrian, mundu mailako joera bada, eta joera hori Euskal Herrian ekoizten diren euskarazko ikusentzunezkoak mobil batean denak bateratu, eta hori pantaila batera botatzea da. Horretarako aplikazio bat eginda, eta urtarrilean ja martxan egongo da, danon eskuko telefonoetan izan dezakegu, eta aukeratu zer nahi dugun ikusi. Ikusi nahi dugun hori, etxeko telebistan ikusteko sofatik bertatik. Esperimentu guztietan, hiru galderari erantzuten saiatu gara. Ze nolabait mugatu behar genuen esperimentatzeko modu hau. Berritzailea da egiten ari garen interbentzioa? Benetan ez dago horrelako ezer, eta balego ere berritu genezake dagoen hori. Bi, zelan laguntzen du ikusentzunezkoen sormena sustatzen? Benetan laguntzen du, edo hau egiten jarraitu daiteke eta laborategi beharrik gabe ere garatu. Eta hiru, etorkizuneko laborategirako balio du interbentzioak? Laborategi batek benetan lagunduko dio interbentzio horri eta aurrera eraman? Esperimentuak aukeratzerakoan hiru galdera hori egin diegu kasu. Esan dako moduan, batzuk atzera geratu zaizkigu edo standby esan dagigun, beste batzuk teorian ero marrastuta geratu dira, atera direnak kalean daude, ikusgai, esperimentazioa baino zertxo bat gehiago direla ere esan genezake, eta esan genezake blindatuta datorrela proposamen hau. Blindatuta dator, sektorearekin ere berriz beste buelta bat egin dugulako. Ez denekin, baina bai gehientzuenekin. Eta esaterako, buelta berri horretan, EITB-ko arduradunek esaten ziguten. Bueno, guk argi eta garbi jarriko dugu pertsona bat laborategiari begira, eta lan egin dezala laborategitik ere. Orduan, EITB-ek interesa azaldu du honetarako. Bestetik, EIKEN-ekoekin ere egon ginen, eta esan ziguten. Bueno, gure lan, ildo estrategikoarekin bat egiten duen gaietako bada.
Eta hemen kolaborazioa ezinbestekotzat ikusten dugu, eta egia esan guk ere idatzi dugunean proiektu hau ezinbesteko ikusten dugu kolaborazio hori. Bestetik, blindatuta datorrela esan genezake, kontraste talde batek nahiko zorrotz jarraitu duelako proiektu hau, eta proiektu horretan batzutan onuntz eta bestetan arantzago, baina proiektua mugitzeko kapasitatea izan dugu, eta beraien errimura arantza egiteko bai. Eta hasieran buruan geneukana gauza bat izan arren eta idatzita egon arren, hein handi batean, kapazak izan gara beste alde batera botatzeko. Laborategi hau diseinatzea bera ere esperimentu bat izan delako. Horregon dira Maite Goñi, Xabi Paia, Garasi Goia, Jaime Otamendi, Jorge Gil eta Maialen Beloki, eta eskertuta gaude, zuetako batzuk ikusi zaituzte hemen da eskerrek asko benetan. Eta blindatuta egotaren beste arrazoietako bada sektorea bera. Hau txosten bat izan zitekeen, aholkulari batzuei enkargatu, eta enkargatu ostean, ba, buru sormen galanta duen jendeak, ba, txosten bat entregatzea. Berezitasuna kasu honetan da, sektoreak esandako gauzak irakurriko dituzuela txosten honetan. Sektoreak berak daki ondoen, norutz joan behar den, eta bereziki ze gabezia ditugun. Topatu sektore bat, ez dut esango zintziliz, baina topatu du sektore bat iraupenean ere badagoena, ez denak, baina batzuk bai, eta gainera gogoz dagoena hortik ateratzeko. Eta hori ere bada garantia bat laborategia funtzionatu dezan. Orduan, oinarri sendoa duen laborategi bat aurkezten dugula uste dugu. Zein helbururekin egin dugu hau dena hala ere? Ba, batetik, euskara sustatzea kontsumo handituz. Hori izan da gaietako bat, jende gehiagorengana heltzea. Horretarako sormen handiago egitea dagoela uste dugu. Bestetik, bi, ekoizpen eredu berri eta formatu berriak esperimentatzea. Pentsatzen dugu oso pantailara gabiltzala lan egiten eta segurenik beste formatu batzuk ere aztertu beharra daukagula Euskal Herrian. Hiru, sektorean onura eragitea. Eta ez palu onurarik eragingo, ez luke zentzuri laborategi honek. Ez dauka zentzurik, sektorearekin kontatu barik egitea horrelako gauzak. Lau, herritarrekin kontatuta ere. Ateak zabalik izan behar ditu laborategi honek. Ez bakarrik jakintza sektoreko abakarri daukaten horien dako, baita ere jendearekin nahazteko, eta inkietudeak topatzeko, eta gauzak ikustarazteko, eta ideia berriak ekartzeko. Horregatik beste fotomatoi bat, ero fotomatoi, bideomatoi ditu diogun bat, planteatzen dugu laborategi horretan, ideia berria jasotzeko. Eta bosgarrena, zabalkunde kanala biderkatzea. Egin dugu lan beti alde bakarretaruz begira, eta uste dugu zabaldu behar dugula kanpori, eta bereziki interneten jokatzen dela gure etorkizuna. Heldu gara misio bat idaztera ere, misioak duten esaldi luze horiekin batera, eta honela dio. Euskarazko ikusentzunezkoen ekoizpena eta kontsumoa handitzea, sormen testuinguru berriak sustatuz, ekoizpen eredu formatu berrietan esperimentatuz, eta zabalkunde kanalak biderkatuz. Beti ere, sektorea osatzen duten eragileekin elkarlanean eta herritarren partaidetza aktibatuz. Esaldi luzea, baina geratu beharko ginateke euskarazko eta ikusentzunezkoen gaiarekin, kontsumo handitzea dela helburuetako bat, bestetik formatu berrietan esperimentatzea, zabalkunde kanalak biderkatzea eta hau beti elkarlanean eta herritarren partaidetza aktibatuz. Bueno, Garasi Goiak ere hitzaldi aretan esan zuen eta hemengo batzuk gogoratuko duzue, ze izan zen geratu zen esaldietako bat, ezta? Berrikuntza bai, baina garapenerako dirua ere bai. Egia da, dirurik gabe ezin dela gauzarik egin, baina kasu honetan laborategi honetan norbaitek ikusiko balu beste leiatila bat dirua eskatzekoa oker legoke. Laborategi honetan egongo da dirua, egongo da urtero aurrekontu bat, baina aurrekontu hori erabiltzea pentsatzen da produktu berriak laguntzeko. Esperimentazioa laguntzeko, ez merkatuan lehiatzeko. Laborategi honek izango du fase oso bat, sormenetik hasitakoa, identifikazioetik hasitakoa, baina merkatuko ateetaraino. Hori lagunduko da, ideiak ekarri, erraztu, sakondu, landu, eta horretarako egongo da dirua. Eta egongo dira errastaile batzuk ere. Egongo dira bi hiru lagun, laguntzeko edo zertan, bai baliabideak topatzen, bai sektoreko gainontzeko jendearen ganako kontaktuak ematen, datu basak aurkezten, diru laguntzetara aurkezteko errazten eta barrekoak. Orduan, lagunduko dena laborategi honetan dagoen aurrekontuarekin izango da proiektu berriak. Proiektu berriak, berritzaileak eta igurtziarekin sortutakoak. Esperimentazioa lagunduko da hainbaten.
Definitu dugu laborategiaren funtzionatzeko modua, identifikaziotik zabalkunderainoko planteamentu bat egin dugu, sektorea erdigunean kokatuta, eta hori dena laborategiko laguntzarekin. Horretarako landu dugu eskematxo bat, engranaje eran, eta horrela planteatzen dugu sektorea erdigunean, haundiena, ze benetan sektorea ez da txikia, txiki askorekin haundi egiten dena baino, eta sektorea haundi hori badago, batzuk badaukate, gainontzeko engranaje batzuk, eta lantzen dituzte egunean zehar, urtean zehar, baina egunerokoak jaten gaituela ikusi dugu. Egin ditugun elkarrizketetan, behin da berriz esaten zaigu, egunerokoak jaten gaituela, eta ez dugula identifikazioan inbertitzen, sorkuntzan inbertitzen, prototipazio eta aurreproduzioan inbertitzen, eta zabalkundean pentsatzen. Orain momentuan engranaje horrek nahiko alde batiti doaz, eta engranaje handi hori mugitzea ez da bat ere erraza. Uste dugu hasi beharko ginatekeela laborategi honekin lau engranaje hauek mugitzen, erreztaile batzu jarrita. Engranaje txikitxo honekin, laborategiak ez du inbertzio handi egirik eskatzen ere, egin beharko nukera da sektorearen erraztaileen bitartez mugitu lau esfera hauek, ez da lau engranaje hauek. Eta hau guztia mugitzen hasita, seguru gaude, sektorea handia ere mugitzeko kapaz izango garela. Polikiago seguruenik, baina mugitzeko kapaz izango garela. Sektoreko batzuk azkarrago, bestatzu polikiago, eta bakoitza bere erritmoan egin beharko dago ere. Eta ari fin batekin lotuta, pentsatzen dugu hone funtzional ezakela, laborategi hone funtzional ezakela, eta sektorearen dako onura baino ez duela ekarriko. Ikusten duzu moduan, sinisten dugu idatzitakoan ere. Olioztatu beharko dugu zelabait. Eta heldu gara ere plano batzuk egitera, plan horietan ikusiko duzu gauza modulable bat egin dugula, espazio berrera bilgarri bat guztiz, oso inbertsio txikikoa, sormen industrietako edozeinek erabilgai izango lukeena, eta tabakalerako bizilagunendako ere espazio izango dena, batzeleku informal moduan ero planteatuta. Sarrera zabal bat, plaza bat aurra gertuko da inguruan, kaxa horren, egurrezko kaxa horien garrada horien azpian lantoki lanerako lekutxo batzuk izango liratekete, baina zabali coworking espazioak eskatzen duten moduan, eta bada office antzerako zerbait ere, pentsatzen dugu guk gure artean esaten genuen moduan hor kainero bat jarri behar da, derrigor, eta horrek emango du igurtzia ere. Eta alde serioagoan edo, zelabait esatearen, legoke bilera gelak, eta hor barrenean agertzen den hori izango litzateke estudio formal bat. Beti ere loturan gainontzeko industria kontuekin, eh? Esan dugun leku hori edizio gela importante bat izango da, txikia, baina oso modernoa, egokituta 2017-ra, hemen sektorekoak ulertuko duzu renderizatzen denpora pasatzea ez dela paper osoa, eta beharko genuke hori erraz eta bizkorre egiteko modua, konexio honenekin, eta proiektuak, egiten diren proiektua laborategian, kanpokoei ezagutarazteko leku bat eukitzea. Egotea nun erakutsi proiektuak erosle izan daitezken hori. Eta gero plaza bat ere ideatu dugu, eta plaza honetan egongo litzateke, bai sektoreko jentea, bai lanean dagoena, ero bilerak egiten, ero zerbait kontsultatzen, eta sektoreko jentea bakarrik. Sektoreko jentea bakarrik egonda, gauza ezberdinak egitea ez delako hain erraza izango. Ikusten dugu nahasketa, ikusten dugu igurtzia, ikusten dugu leku informaletan ere batu beharra. Ikusi dugu, bizitatu ditugun laborategi guztietan. Gauza importanteenateko bada, leku ez formala. Eta onaino gutxi gora bera esateko genuena, batetik eskertu, lehenengo Gipuzkoako Foru Aldundiari, eta hemen jarri dute guk egindako txosten guztia, hor daukazu helbidea eta hortik jaisteko moduan eta garden-garren egongo da txosten osoa, gaur laburpen bat baino ez dugulako egin. Eskertu, hizkuntza berdintasuneko zuzendaritzari eta zuzendariari bereziki, eta guretzako gozamena izan da proiektu honetan jardutea, gure sektoren parte txiki hori bagara, eta nahi genuko lako batek funtzionatu desan. Eskertu etorkizuna eraikizi erie, etorkizuna eraikizek erakutsi gu egiteko modu bat, beste egiteko modu bat ere, eta egiteko modu hori lotu dugu berriz sektorearekin, eta inori eskertzeko hori bada sektoreari da, joan garenean eta atea jo dugun bakoitzean, sektoreak erantzun duelako libre-libre, mingainan bat pere trabari gabe, eta trabari gabe erantzun duelako dakigu, nundaren adultasuna, nun indarguneak eta barrekoak, eta horrela lortu alizan dugu sektore honentzako laborategi proposamen bat egitea.
Iturri zaharretik edaten dugu. Ur berria edaten. Hitz bizia aditzen. Beti berri den hitza. Betiko hizkuntza zaharretik. Bueno, ba, eskerrik asko. Ikusi duzu moduan nahi izan dugu bestelako aurkezpen bat ere egin, guretzako ere esperimentu bat gehiago, pantaila bakarretik aruntzago eraman da, sufritu baduzue barkatu eta gustatu bazaizue, ba, posten gara eta eskerrik asko. Ba, eskerrik asko zuei ere, Iban eta Maiari. Iturri zaharretik edaten dut, hau primerako olerkia da, baita ere ikusentzunezkoak gainontzeko sormen iturrietatik edaten duela adierazteko, literaturatik, diseinutik, artetik, argazkitik edo arkitekturatik. Ikusentzunezkoen sormena sustatzeko xedea, erabat lerrokatzen da sormen industrien alde besaulki hauetan, solasera gonbidatuko ditugun hiru euskal erakundeak Tabakaleran gorpuzten ari diren apustuarekin. Zatozte mesedez, Eneko Goia, Donostiako alkatea, Bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politikako Sailburua, eta Markel Olano, Gipuzkoako Diputatu Nagusia, mesedez. Ongi etorri. Han, eskina horretan, mesede. Markel, bai. Eta Bingen, ongi etorri. Bueno, gidoi bat neukan, eta daukat oraindik ere, baina entzun duguna entzun ondoren, eta zuk ja aurreatu duzu zeo zer, bakoitzak, bakoitzari dagokion ardura, zehaztera zatoztela, edo behintzat, bai, ba, puntu batzuk adieraztera zatoztela. Lehenengo eta behin, jakin dezagun, hau noiz hasiko da laborategia, ze esperimentatzen hasi dela jakin dugu, baina noiz hasiko da ofizialki laborategia martxan? Bingen, Markel? Bueno, nik uste dut dagoeneko, ez dakit entzuten den? Ba, gutxi uste dut. Bai. Ikusten den bezala, dagoeneko ja hasia dago, ez, zenbait proiektu ja martxan daude, eta orduan ba hau esperimentazio horrekin jarraitu dugu, eta nik daukan esperantza da hurrengo hilabetetan, bai, orain? Orain, bai? Ez dakit, ikusentzunezkoen arloak hori daukata. Nik daukat, esperantza daukat, bueno, dakizuen bezala hemen, espazio fisiko bat izango da, eta Tabakaleran hortarako prestatua, Ibanek ja dagoeneko aurkeztu du zein izango da bere diseinua, eta hurrengo hilabetetan hori prestatzen eta martxan jartzen saiatuko ginateke, baina azkenean prozesu bada, prozesu hori hasita dago, eta izango ditu bere urratsak eta bere jopuntu nagusiak edo elementu nagusiak, baina nik uste dut ja dagoeneko martxan daukagula. Zupiria jauna. Bueno, nik gioia ekarri dut eta gidoiari lotuko natzaio gaizki iruditzen ez bazaizu. Uste dut gaia ordenatzeko modua dela. Eta nonbait, uste dut nonbait kokatu behar dugula, estrategia orokor baten barruan bai bideo eta baita Tabakalera. Eta lehenengo hitzak horretarako dira. Jaurlaritzak apostu garrantzitsu bat egin du 2020 urteari begira, zientzia, teknologia eta berrikuntzaren arloan. Proiektu honen lidergoa lehendakaritzan kokatu da, dirufuntz garrantzitsu bat ezarri zaio, eta sail eta erakunde ezberdinen arteko lankidetza planteatzen du proiektu hauek aurrera eramateko. Estrategia honetan, jakina, batez ere industriako garrantzia, baina ez modu orokor batean, estrategia selektibo bat dauka. Horrek esan nahi du, herri honek, etorkizunari begira, dana ez du egingo eta aukeratu egin beharko du nun ipintzen duen begibista eta nun ipintzen dituen bere lanlerro nagusiak. Eta Jaurlaritzak planteatzen duen zientzia eta teknologiaren proiektu honek hori du helburu bezala. Lehenago ere egon izan dira, berrikuntza bilatzen zuten plan nagusiak. Honek kulturaren ikuspegitik ezaugarri berri bat du. Eta da, kontutan izan dituela, kulturarekin, aisialdiarekin eta entretenimentuarekin lotura daukaten arloak. Ez modu orokor batean. Plan nagusiak dioen bezala, arlo hauetan ere,
eskatzen zaigu lankidetza bat bilatzeko, selektiboak izatea. Eta ongi bereiztea, horretarok apustuak egin behar dira, eta batzutan asmatuko dugu, eta beste batzutan ez, baina ongi aukeratzea eta apustu jakinak egitea. Arloa, guk nolabait ditu bergean arloari, eta sartu dugu Europan gero eta indar gehiago hartzen ari den ICC-en arloan. Industrias kreatibas y kulturales, sormen eta kultura industriak bezala ezagutzen dugu eta horrela enfokatu dugu eta arlo ezberdinetan daukagu lana planteatuta. Konpromiso bezala, gure sailetik hartu dugu datozen urteetarako kulturarekin eta sorkuntzarekin zerikusia duten arlo ezberdinak aztertzea eta hoien arteko apustua egitea. Euskadi lurralde kreatibo bat dela adierazteko munduaren aurrean. Gehiago zaztu behar da, badakit, nondik nora jo daiteke? Diseinuan ikusten dugu lan arlo bat, goi mailako gastronomian ere bai, modan, hizkuntzaren industrietan, edo ikus entzunezko ekimenen arloan. Eta apustuak izan behar du, proiektu bikainak identifikatzea eta garatzea. Sormenarekin eta kulturarekin lotutako ekimen hauen oinarrian, enpresa egiturak behar ditugu. Berrikuntza, sorkuntza eta nazioartekotzea bezalako kontzeptuak behar beharrezkoak ditugu. Eta apustu honek gure kultura txikiaren arloa aberastea eta zabaltzea du helburu bezala. Eta zeinek izango du laborategi honen lidergoa, ze lidergo bate behar da, norke gidatuko du? Bueno, gure uste dut behin da berriz gogoratu beharreko gauza badala, gure herri txiki honetan, gure erkidego honetan, gauza batzuk ondo esango dugu nuke enkajonatuta daude. Ez da, argi dago, arlo batzuetan ze erakunderi zer dagokion egitea. Baina herri honek erabaki du beste arlo batzuetan eginkizun horiek konpartituak izatea. Alegia, eta gaur esku artean dauzkagun arlo hauek izan liteke kulturarena, izan liteke hizkuntza politikarena, edo ekonomiaren garapena, dira, erakunde guztion partekatzen ditugun lanarloak. Eta horrek esan nahi du, ez bakoitzak bere aldetik, baizik eta alegina egin behar dugula, etengabeko alegina, eta ez da beti erreza, eta ez da beti asmatzen, baina alegina egin behar dugula elkarrekin lan egiteko eta proiektu horiek partekatzeko. Esparru horretan ikusten dugu tabakalera bezalako ekimen bat. Hemen ez gatoz ezera uzitan jartzera, tabakalerak orain arte lan bat egin du, eta bultzada berri bat eman nahi diogu orain arte egindako lanari. Eta horretarako planteatzen dugu, hiru erakundeok elkarrekin ekartzea lan arlo berriak tabakalerara. Eta horiek lotzea sormenaren eta sorkuntzaren arloei. Horretarako, harremanetan ipini behar ditugu arlo ezberdinetako sortzaileak. Lehen Ibanek bideo aurkezpenean esan duen bezala. Nahastu egin behar ditugu sortzaile horiek. Sormen prozesuak aberasgarriak izan daitezen. Eta gero, erabiltzaile eta bezero izango diren horiek ere sorkuntza prozesu hauetara ekarri behar ditugu eta nahastu behar ditugu. Bideo bat dator erakundeok tabakalerarako eta sormenezko eta kulturazko industrian arloan ikusten dugun tokiarekin. Jaurlaritza guztiz inplikatuta dago. Bai ICC-en proiektu honetan, eta jakina eta uste dut ez dagoela gogoratu beharrik, baita ere tabakaleraren apustu honetan. Tabakalerako kide gara, kultura zaila honetan konprometituta dago, garapen ekonomiko zailaren konpromisoa ere landuta daukagu, eta gainera Etxepare institutua tabakalera honetan daukaguna ere jartzen dugu Jaurlaritzaren partetik proiektu honen bultzatzaile modura, kulturaren eta hizkuntzaren arloan nazioarteratzeko politika horietan gure euskarria delako. Beraz, lidergoa izango dugu erakundeok, eta lidergoa izango du tabakalerak bertan dauzkagun tresnen bitartez. Mm-hmm. Vale, erakundeok izango duzu lidergoa, baina zehaztasun pixkate gehiago izan dezakegu, ze, bueno, suposatzen dut hemengo jendeak jakinaiko duela, ez? Hau guzti hau nola gauzatuko den? Ideia badaukagu, hasi gara esperimentatzen, baina hemendik aurrera ze pauso emango dira. Baina uste dute guke mahaigaineratzen dugun intuizio nagusia dela, prozesua martxan jartzen dugula, baina dagoeneko esperimentazio aktibo baten bidez. Alegia, ez dugu denbora gehiegi galduko estruktura bat gauzatzen, hausnarketa izugarri bat egiten,
Nik uste dut, azkenean, gure helburu nagusia dela dagoeneko ja lanean astea, eta lan horrek berak erakutsiko dugu baitaren nondik joko dugun. Alegia, segurunez, espazio fisikoa izatea errazena da, jendea ekartzea, kontratuak egitea, diru laguntzak eskaintzea ere izan liteke errazena, baina guk nahi duguna da dagoeneko proiektu zehatzak lantzea. Eta horretarako, esperimentazio aktibo horrekin nahi duguna da, justu, bide berri bat urratu. Ibanek aipatzen zuen, ekimen honen eta tabakaleraren beraren helburu nagusietako bat izan behar du, berritzailea izatea. Eta berrikuntza hori, esperimentazioaren bidez egitea. Horregatik, ez da kasualitatea hemen laborategi bat martxan jartzen dugula esatea. Ez? Laborategi horrek izugarri duelako esperimentaziotik, berrikuntzatik, eta horrek jarriko gaitu harremanetan eragile guztiok, erakunde guztiok, jarriko gaitu baita ere harremanetan sektorearekin, eta elkarlan bultzatzeko parada emango dugu eta espazio emango dugu, eta prozesua martxan jarriko dugu. Beraz, espazio bat badago ja hemen ikusi duguna, ideia hori badago, beraz jendeak, etortzeko aukera izango du, eta hemen, era natural batean dena egituratuko da. Espazio hori, ez dakit zehazki eta barketuko jazte, zehazki ez dakit noiz martxan jarriko da hori, segurunez beste batzuk ni baina hobeto jakingo dute, baina hori definitzeko bidean gaude, horrek edukiko du plazatik baita ere, tabakalerak bera daukadan, gero igual segurunez alkateak berak aipatu dezake, ez? Hain zuzen ere, tabakalerak ezer balima daukada igurtzirako eta harremanetarako espazio borobila dela. Eta guk geu kontuatu gara erakunde publikook, bere momentuan tabakalera dena dakigun bezala, kosta eginda behar den bezala martxan jartzea, eta hasiera batean gizartearen partetik bazegoen bere bueno, erreparoa, ez, tabakalaren inguruan, eta nik uste dut dagoeneko ja arrakastatxu bihurtu den azpiegitura badala, eta gune badala. Gune hori, probestu behar daukagu, talentu erakartzeko, eragileak erakartzeko, erakundeak eurek ere gure ekarpenak egiteko, eta guztion artean ambiziotsuak izateko. Nik uste dut, azkenean hemen, oinarrian daukaguna dela, aukera bat, guztion artean, elkarlanaren bidez, jauzi kualitatiboak egiteko. Eta nik uste dut, lehenago aipatu eta horrekin bukatuko nuke, euskarak une honetan eta euskal kulturak behar ditu jauzi kualitatiboak. Eta horretarako, sektore kritikoetan prozesuak aldatu egin behar dira. Eta aldatzeko guztiok hartu beharra daukagu gure ardura, eta batipat, niretzako bintzat importantea da, dagoeneko dauden ahalmenak eta talentuak biderkatu egin behar ditugu. Eta hori egin behar da, elkarlanen ikuspegitik. Lehenago, momentu batean Ibanek esaten zuen kontu bat netzako giltzarria da, ez bakarrik kultur ikusentzunezkoen arloan, baizik oroa gure gizartean eta Gipuzkoako gizartean. Eta da, sektorea handia daukagula, baina daukagula oso fragmentatua. Ez? Bakoitzak bere agenda propioa daukala eta askok biziraupeneko agenda bat. Horrexegatik galdetu dizuet lidergoaren inguruan, ze agente pila bat dauz, ez, eta guzti hori nola artikulatzen da, ez? Ba, tiratzeko proiektutik, laborategitik, tiratzeko da. Hori gauzatuko da proiektu zehatzen eskutik. Proiektu zehatzek ekarriko dute ekarlana, eta horrek ekarriko dugu baita ere ambizioa, eta didean bezala jauzi kualitatiboak emateko aukera. Alkateari galdetuko diogu, zer egin daukan hiriaren garapenean sorkuntzari lotutako gune bat Donostian jartzeak? Bueno, izugarria, ez? Eragina dauka eta zentzua dauka. Nik hori batez ere azpimarratu nahiko nuke. Leno diputatu nagusiak aipatu du, ez? Gaur notizia handia dela. 13 goia lortzeko nominazioa dauka, momentu honetan, nik ez daukat horretan zerikusirik. Baina postuko nitzateke horietako asko lortzeaz. Eta hori ez da kasualidadea, hori sortzen da, eta horretara iristen gera, badagoelako aldez aurretiko lan bat, badagoelako ekosistema bat, ez? Eta nik bai aldarrikatzen dut ekosistema hori bereziki, edo horrek bereziki bere epizentroa Donostian daukala. Handia bezalako fenomeno bat posible da gauza askogatik, baina beste gauza askoren artean, ba, posible da Arrotxene bat Donostian dagoelako, edo posible da Donostiak nazioarteko zinemaldi bat daukadako. Eta baita ere, ba, Donostia euskararen hiria dela aldarrikatzen dugu dako, ez? Alde horretatik, niri dagokit medaila horiek jartzea, seguraski beste batek beste batzuk jarriko dituzke, baina nik aldarrikatzen dut Donostiak baduela, badaukada ekosistema bat gauza batzuek egiteko. Eta dudarik gabe,
gaur hemen aurkeztu zaigun proiektu honi begira, ba, Donostiak eskaintzen du, eta Tabakalderak bereziki ekosistema apropos hori, ez? 2015ean, irailaren 11ean, iriki genduenean Tabakaldera eraikin hau, esan genuen, prozesu baten hasieran geundela, eta prozesu hori eratu eta osatuko genuela pieza ezberdinen artean. Eta klabea gakoa zeda, pieza ezberdin guzti horiek elkardanean jartzea, hemen behin eta berriro aipatu dugu elkardanaren garrantzia, eta hau, dator beste pieza horietako bat izatera ekosistema egoki batean kokatu edo txertatuko dena, ez? Sorkuntza helburu nagusi duen ekosistema batean. Alde horretatik, erakunde bezala, Donostiak kulturaren alde eta euskeraren alde egiten duen apustu horri jarraituaz, bazadantzari gabe proiektu hau Tabakalderan suertatzen diran beste gaiontzeko proiektu guztiekin batera, ba, bere biziko garrantzia daukaten, dudari gabe. Sormen industria ezberdinak hemen badaude, Tabakaleran bertan. Elkarlan hori nabaria da, ze hori da azkenean bilatzen duguna, ez? Euskarazko ikusentzunezkoan ere bai, edo ikusentzunezkoak, ba, zera, industria guzti horietatik elikatzea, bai, ez? Ikuste duzu hau lekua proposa dela, inzuzen ere hori bultzatzeko? Nik uste izan beharko duke da. Ez nuke nahi esatea, bueno, dana ondo dago eta dana ondo dijoa. Segurazki egiteko gauzak dauzkagu oraindik eta hasieran esan dutan bezala, ez? Tabakaderaren martxan jartze hori izan zen prozesu baten hasiera eta horrelako proiektu batek denbora pausoak behar ditu. Eta alde horretatik horretarantz joaten saiatu beharko ginateke, baina aukerak hemen daude horretarantz joateko. Eta horiek dantzeko kapaz izan beharko ginateke. Zuzendari orokor berriak igual horretan, bueno, igual ez, ziurraski, eginkizun hori izango du, ez? Besteak beste, zera, sormen industria guztiak elkartzea eta elkarlan hori sustatzea, ez? Zer dela eta izendapen hori? Nik uste dut, lehen bideo ikusi dugunean, eta Ibanek inkluso, bueno, plano moduko bat erakutsi dugu, ez? Nik uste dut, plano horrek ongi adierazten duela zer izan litekeen Tabakalera. Imaginatu dezagun, Ibanen aurkezpenean gaia euskarazko ikusentzunezkoak ziren. Baina imaginatu dezagun horren moduko plaza bat, eta plaza horren inguruan jartzen ditugula harremanetan arlo ezberdinetako sortzaileak, enpresak eta hartzaileak. Eta eman dezagun, egun batean, gaia dela euskarazko ikus entzunezkoak. Eman dezagun, beste egun batean, gaia dela moda. Eman dezagun, beste egun batean, gaia dela artea. Eman dezagun, beste egun batean, gaia dela gastronomia. Eman dezagun, beste egun batean, gaia dela diseinu aurreratua. Hoiek dira, Tabakalerarako aurre ikusten ditugun arlo nagusiak. Hoiek dira, hilabete hauetan, Donostiko Udalak, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak elkarrekin egin dugun gogoeta lan horretan, abia puntu modura ikusten ditugun lan arloak. Ikusentzunezkoetan, ez bakarrik euskarazkoa, etxe honek badu berez, jardun bat ikusentzunezkoeri lotuta dagoena, Filmotekaren bitartez edo Donostiko Zinemaldiaren bitartez. Honek izan behar du nazketa etxe bat. Orduan, kajak egingo bagenitu, gaur bideoren kaja daukagu erdian, ez da? Kaja onditsuago bat ipiniko bagenio gainetik, ikaukiko genuke, sormenezko eta kulturazko industrien kaja. Eta gainetik eukiko genuke Tabakaleraren kaja ondia, ez da? Eta orduan, ardatzak dira, komentatu ditugu noiek. Honek, etxe honek badu ibilbede bat artearen onduan, Tabakalerak ez du utzi nahi, zutabe hori. Gauzak egiteko modu batera ekarri nahi dugu artearen mundu hori. Eta ekimen berriak ekarri nahi ditugu, eta lanarlo berriak ekarri nahi ditugu, aipatutako zutabe horien inguruan Tabakalerara. Tabakalera berez izango litzake ikur bat, gauzak egiteko modu baten ikurra. Eta gauzak egiteko modu hori arlo ezberdinetan planteatzen dugu, aipatu ditudan guzti honetan. Hau da, nola baita esatearen, hiru erakundeok elkar lanean adostu dugun eta finkatu dugun marku hori. Eta hau da, guk abia puntu modura jartzen duguna Tabakalerari eman nahi diogun bultzada berri honetarako.
hiru erakundeok utziko dugu edo jarriko dugu egin dugun gogoeta horren emaitza zuzendari nagusiaren eskutan, eta bere lehenengo lana izango da adostutako marko horretatik abiatuta proiektuak jorratzea, proiektuak garatzea eta guri proposamen zehatzak egitea. Eta horren aurretik dator, modu zehatzago batean landudan eta gaur aurkezten dugun bideo proiektua. Suposatzen dut jendeak galderak izango dituela, hemen zuen galderak entzuteko prest gaude, bakarrik ezea beso altxatu eta mikrofonoa emango zaizue. Galderen zain gauden bitartean, galdetuko dizut berriz ere Tabakalerako Administrazio Kontseiluko presidente zarenez, eta duela aste gutxi onartu zenutelako zuzendari orokorra izendatzeko prozesua. Zer dela eta izendapen hori? Bueno, nik uste dut esan dudela, ez? Ikusten dugu Tabakalerak hartzen duela munta handiagoko proiektu bat garatzeko bidea, eta iruditzen zaigu horrek eskatzen duela kudeak eta orokorrago bat. Kudeak Tabakalera berez da proiektu kultural bat. Etxe honen baitan gauzasko gertatzen dira, eta danak zer ikusia daukate kulturaren munduarekin. Hemen entitate pribatuak ere badaude. Guk bilatzen dugu Tabakalera izatea, sektore publikoak eta sektore publikoak eta pribatuak elkarrekin lan egingo duten esparru bat. Horrek eskatzen du bultzada berezi bat, eta horregatik han planteatu genuen gure gogoetaren ondorioetako bat bezala behar gatula zuzendari nagusi baten irudia edo figura, proiektu honi bere osotasunean bultzada bat emanteko. Galderarik? Bueno, iruditzen zaidan, ez, azkenean, zuek babesa ematen duzue, baina izugarrizko askatasuna, benetan askatasuneko laborategia izango da beraz. Baina ikusango nuke, lehenago eneko gaipatu duen kontzeptua da, ekosistemarena. Eta horre, eta asko gustatzen zaite binganek aipatzen zuen kaxen eredu hori, ez? Hor, bakoitzak badauka bere esparrua, esparru hori hasi proiektu jakin batetik, eta etxe osora joan arte, maila diferentetan joango da, beraz, estrukturak edukizake, egiturak edukizake bere konplexutasuna, baina nik uste dut, oinarrian, eskuartean daukaguna da ekosistemen kudeaketa bat. Eta guk hemen adibidez, ikusentzunezkoen arloan, laborategi bat martxan jartzen dugunean, da nahi dugulako izatea referentziazko gunea ekosistema batentzako. Eta da, Euskal Herriko ikusentzunezkoen ekosistema horren referentzi nagusietako bat izatea, laborategi hori. Eta garbi dago baita ere, sormen industrien arloan proiektu bat garatzen danunean, nahi dugula baita ere, hor dagoen, Euskal Herrian dagoen ekosistema horrek, gune importante bat izatea referentzi moduan. Eta azkenean, artean ikuspegitik, Tabakalerak berak ere, edukitzea irakurketa hori. Ez beraz, gure helburu nagusia izango litzateke, gizartearekin, eragileekin, ekosistemako eragile diferenteekin esparru bakoitzean edukitzea harreman privilegiatu bat Tabakaleran. Eta laborategi horrek ematen dio arnaz berri bat esparru bakoitzari, esperimentazio horren bidez, prozesuak biderkatzeko, indartzeko eta ambiziosoak izateko. Baina administrazio publiko horrek ezin du helburu bezala eta igual izan liteke irakurketa klasikoa, ez? Planifikazio lan bat egin, eta gero sektore atzetik joango litzateke, ez? Nik uste dut guk Tabakalera martxan jartzen dugun prozesua hor ere berritzailea dela. Eta da, justu guk egiten duguna da ekosistema horrekin elkarlanpa bultzatu experimentazio aktiboaren bidez. Azkenean, prozedura izan dadin parte hartzailea, izan dadin kolaboratiboa, eta beraz horizontala. Eta prozesuak berak emango du, benetan horren virtualidadea, horrek ze errekorri dukiko duen, ze ibilbide izango duen. Baina guk hemen martxan jartzen duguna, berritzailea izaki, baduka bere arrisku puntua, baina egiten diona da Tabakalerari izugarrizko kolpea eman, etorkizunari begira, ambizio ikuspegitik. Ez dakitzen bat diru jasoko duen laborategi honek, ze horrek ere implikatzen du, benetan arriskatzeko aukera izango da, edo eskatuko zaie proiektuei edo laborategian daudenei, merkatu uratzen direne proiektuak, arraskastatxuak izatea, bueno, hori beti espero da, ez? Baina... Nik, kasu honetan, bideo, edo, ez, laborategi, ikusentzunezko laborategi horrek
bere finantzak eta jasoko du etorkizun eraikizetik. Etorkizun eraikiz programa Foru Aldundiak martxan jarri du, hainbat proiektu berritzaile edo azpiegitura ba, referentziazkoak martxan jartzeko, eta horietako bat izango da justu laborategi hau. Beraz, finantziazio hori edukiko dugu bermatua, besteak beste Foru Aldundiak ja bere ibilbidean, lau urteko ibilbide horren azkeneko urtetako enfokea egin duenean, 2018-2019 urte horietara, enfoke eta azpimarra nagusia etorkizuneko proiektuetan ezarri duelako. Beraz, guk egiten dugu lehentasunen lerrokatze bat, etorkizunari begira, uste dugulako guk eskuartean genituen helburu nagusiak dagoeneko ongi bideratu dauzkagula Foru Aldundian, eta beraz, 2018-2019 kudeak eta ikuspegitik eta baita ere finantziazio ikuspegitik emango dugu lehentasuna proiektu berritzaileei, eta hau izango da bat. Nik uste dut Tabakalerak baduela gehiago hasteko aukera. Hemen ordezkatuta gauden hiru erakundeok dirutza importante bat ekartzen dugu urtero, ezta? Baina honek badu hasteko gaitasuna. Nik uste dut gaitasun hori neurri batean gure aleginei eta gure gaitasunari lotuta ere egongo dela. Nik uste dut Tabakalerak erronka bezala duela aktibitate konpartituak egitea eta aktibitate konpartitu egitera ekartzea Euskadiko enpresak eta Euskadiko entitate publikoak. Nik uste dut publiko eta pribatuaren arteko harreman horretatik hau hasi egin daitekela. Baina horterako Tabakalerakook kapaz izan behar dugu autoki erakargarri bat egiteko hemen planteatzen ditugun sormenezko eta kulturazko industria horien bidetik benetan hemen implikatu nahi ditugun aktore horiei hau erakargarri egiteko. Esan dezaten danok nik ere Tabakaleran egon nahi dut. Exigituko zaie, exigituko diezue nola baiteko buelta bat, zera sortzaileei, bai laguntzen zaituztegu, baina beste handia asko ekarri bueltan. Ba, dudari gabe, nik uste perspektiba hori ez da da galdu behar, inungo momentuan gainera, eta oker bat izango ditzateke da, ba, pentsatzea experimentazioa gatik egin daiteke da gero emaitzarik lortu gabe, ez? Nik uste emaitzak ere lortzera bideratu behar dira da egiten diran esfortzuak. Eta Tabakalerak ere ikuspegi hori kontutan eduki behar du da egiten duen bere dan guztian. Nik hala ere aukera ematen didazu da, zuzendarien nagusiaren gaia aipatu duzu eta Bingenek azaldu du, eta ondo, baina grafikoki esplikatzearen, nik bai ikusten dut zuzendari nagusiaren figuran ardura bat, norabidea zuzentzerakoan, bai, baina baita ere, kaxen adibidea jarrita, hemen kaxa handi bat daukagu, kaxa txikiak dauzkagu barruan, osatzen dijoan kaxa handi bat da, eta orain, zuzendari nagusiak, Nestor Basterretxea plazan esku bat jarri, Mundaizaldean bestea jarri, eta kaxa handia astindu egin behar du. Baita ere, barruan dauden elementu guzti horiek, nahaztu daitezen, hemen sortu dadin benetan aukera bat guzti horien artean, gauza berriak sortzeko eta perspektiba oso garbi batekin. Tabakalera Donostian dagoen azpiegitura bat delako, baina aberri eta nazioarteko ikuspegie duen azpiegitura bat delako. Nik hori oso garbi daukat. Donostian dago, baina ez da Donostiarentzat bakarrik. Baizik eta Euskadirentzat den azpiegitura bat da eta nazioarteko proiektzioa bilatzen duen azpiegitura. Bueno, azkenean ez dugu ahaztu beharrez eta oso argi gelditu da laborategia diseinatu dutenen aurkezpenean helburua dela nazioarteratzea, osea produktuak naiz eta euskeraz egin, ez? Ba nazioarte mailan konpetitzen egotea, ez? Ba dudari gabe, ez? Osea nik uste handiaren adibidea berriro bueltatu ez, ba hori erakusten digu da, ez? Azkenean gai gera da euskarazko produktuak sortzeko, baina ez bakarrik gure gozamen bakarrerako, baizik eta nazioartean ere erreferente izateko. Ni uste ambizio hori ezinbestekoa da horretako proiektu batean. Nola nahi ere, barkatzen lehen baiaztu, hori egia izanik ere, ez dugu ahaztu behar, orain dela gutxi atera da ez, Handia filmea dela baita ere, gehien ikusitako, historia guztian gehien ikusitan euskal filmea, euskarazko filmea ez. Eta nik uste dut horrek, baduela baita ere, etxe barrura, bere irakurketa, alegia, nik nahi dudana, guk nahi duguna da, edukietan konsumoen areagotze bat egotea. Kalitatezko edukiak eduki, eta horiek geroz eta inzidentzia sozial gehiago edukitzea euskal gizartean. Zergatik, lehenago nik nire sarreran hasierakoan aipatu dut.
guke uste dugu, une honetan euskarak duen erronka balima da erabileraena, hor ikusentzunezkoek dauketela izugarrizko protagonismoa. Zergatik, ba, ikusentzunezkoa direlako, gaur egun edukiak pantailan jasotzen direlako, eta nik esango nuke bantxe guk familian semea jaio berria daukagu, eta nik uste dut ja mugikor batekin jaio dela, ez, amaren barrutik, ja, ez, dagoeneko ja sartzen dira dimensio berri batean, eta hor, euskarak presentzia areagotu egin behar du. Besteak beste, hori gertatzen baldin bada, euskararen erabilera jesten joango delako. Une honetan daukagun problema nagusia da, euskara dala hizkuntza akademiko bat, gure gaztetxo, gure nerabe eta aurrentzako. Eskolatik jaso duten hizkuntza bat. Eta aisialdearekin, azkenean ongi pasatzeko edo eskolaz kanpoko ekitaldi guztietan beste hizkuntza batzu dauketela nagusitasuna. Edukietan baita ere. Eta hor, inziditxu garra daukagu, eta beraz, nik uste dut, produktu bat, ambiziozu denean, noski ikusentzunezko horrek edo beste dozen produktuk nazioarteratzea eduki behar du helburu, baina baita ere, konsumo ikuspegitik gure gizartean proiektzio handi bat edukitzea izan behar du helburu. Noski, noski, dudarik gabe. Galderarik? Bueno, ez dakite guriaren gatik dan, edo... Baina publiko nahiko isila daukagu gaur. Gabonak erturatzen ari dira, ja bukatzeko, Olentzerori ez dakite gutuna idatzi dio zuen ala ez, baina bi hitzetan eta laborategi honi dagokionez, ze eskatuko zenioke laborategi honentzat Olentzerori? Bueno, mira, nik ere hitz egin nahi dut handiaz, ez nahiz nahi izango handiaz hitz egin gozuen makarra. Orduan bide horretatik eta datorren urteari begira, badakit martxoaren bian estrenatuko dela errementari, eta badakit Olentzeroren poltsa datorren urterako hainbat proiektu interesgarriz beteta datorrela. Orduan nahiko nuke, hemen gauden ezkero eta ikusentzunezkoei buruz hizketan ari garela eta euskarari lotuta gainera, 2018 urteko uzta, urtengoa bezin hobea edo hobea izatea. Diputatu nagusiak ze eskatuko dio Olentzerori laborategi honen honi dagokionez? Nik daukadan percepzioa, intuizioa da, belaunaldi berri baten beharra aukagula guztiok. Ez? Nik esango nuke politika entzatik hasita, eta gizarte osoak. Behar du jende gaztea sartzea eta jende gazteak bere protagonismo hartzea. Eta horretarako izan dadila tabakalera baita ere gune garrantzitsu bat. Ez? Jende gaztea euren proiektuak bideratzeko, martxan jartzeko, tabaklera izatea eurentzako referentzi garrantzitsu bat hemendik aurrera ere. Eta nik uste dut dagoeneko horrela delarik ere, are gehiago lortu beharra gaukagula hori suertatzea. Ez? Azkenean sortzaileak gazte direnean eta zailtasunak izugarri dituztenean, horri prozesu horiek indartzeko, errazteko gune privilegiatu bat izan dadila eurentzako tabakalera. Eta gaztetara benetan zabalik daude ateak, edo bozgeragailua fuerteago jarri behar da nolabait? Zabalik daude da, hori ez dago dudarik, ez? Batzutan ez da erresa izaten, da ere nahiz da bozgeragailuak oso ozen jarri, gazteak erakartzea, ez? Hori izaten da askotan zailtasuna eta hori ere erronka, eta nik uste dut proiektu honek erronken artean bat baldin badauka da hori dada, ez? Eta hortan bai saiatu behar du da erakargarri izaten eta ondo konektatzen gaztek benetan dituzten asmo nahi eta interesekin. Olentzer hori gauzak eskatzen ari gare da badiatuz, nik arrakasta bai eskatuko nioke orokorrean, baina gauza zehatz bat eskatzekotan eskatuko nioke laborategi honetatik ez orain baizik eta bi urte o hiru urte barru izatea aukera esateko bitu munduan zabaldudan gauza bat tabakaderan sortu zen. Nik uste dut hori izango ditzateke da benetan proiektu honek badio izan dueda, merezi izan dueda ondoen adieraziko dukeen saria edo oparia. Eskerrik asko hiruoi zuen ekarpenagatik eta hemen aurkezpen laborategi
honen aurkezpenean izateagatik suposatzen dut sektoreko eragileek ba eskaera asko egingo dizkizuetela, baina ja pribatuan ze ez di ausartu hitz egitera. Bazuei ere sormen oparoa opa dizuet datorren urterako guztiei eta berriz ere mila esker gurekin izateagatik.